Bale, ukitzaiekin hainbat egoera izan ditzakegu, orduan kasu zuzenekin lotu nahi dugunean bi elementu, puntua zirkunferentzia bat, bi zirkunferentzia, agian daukagu hemendik zuzen bat, eta nahi dugu bere perpendikularra ukitzen, hiru egoera zuzen batekin lotu nahi dugunean, zuzenaren barruan egongo da, eta daukazu tangentziak, bai? Edo ukitzaileak, bale. Lehenengo egoera, puntua eta zirkunferentzia, bigarren egoera bi zirkunferentzia lotu, hirugarren egoera zuzen bat eta zirkunferentzia lotu, baina perpendikulartasunean. Venga, lehenengo egoera. Bale. Puntua hemen dago, zirkunferentzia hemen dago. Orduan, zer esaten du komando lerroak zehaztu puntua? Klik egin puntuan, kentzen dut. Eta orain aukeratu zirkulua, arkua edo elipsea, eta orain hurbiltzen naiz eta ia egiten dit nahi dudana. Bai? Bale. Bigarren egoera. Bi zirkunferentzia lotu. Aktibatzen dut. Zer esaten du aukeratu lehenengo zirkulua, aukeratu bigarren zirkulua. Eta ja ratoiarekin hurbiltzen naizenean, hainbat egoera aktibatzen zaizkit. Orduan aukeratuko dugu nahi duguna. Ez? Bale? Hau edo hau, goikoa. Venga. Eta azken egoera da tangentea ortogonala, marraskitxoan ikusten dugu zuzen bat implikatuta, orduan dago zuzen bat implikatuta, orduan aukeratu zuzena, hau, aukeratu arkua, eta ja egiten digu, bai? Bale, orduan ez dago misterio askorik egoera hauetan, ez? Bale, venga, orduan, imaginatu orain egoera dela, arkuekin lotzea, bale, arkuekin ez dago tangentzia aukerarik, zirkunferentziak egin behar ditugu. Eta hor dituzue hainbat egoera. Puntu batetik pasatzen dana eta bi zirkunferentzia lotu. Puntua borratu dut, hemen kokatu. Orduan, puntua aukitu eta bi zirkunferentzia lotzen duen egoera. Hori da lehenengo. Bale? Aktibatzen dut, zer esaten du, aukeratu arkua, lehenengo zirkunferentzia, bestea, eta puntua. Puntua aukeratzeko aktibatu beharko dut. Hori da, orduan behitu. Aktibatu dut, doitu, eta hori egiten dit. Hemen kasu honetan, erradioa. Ez digu egin, erradioa berdin digu puntuak eta bi zirkunferentziak izango dira adierazten diguna, edo txanda soluzioa ematen diguna, bai? Beste egoera bi punturekin, beste puntu bat kokatuko dut, egoera ulertzeko, hemen, adibidez, orduan, bi puntuetatik pasatu eta zirkunferentzia bat lotuko duen zirkunferentzia nahi dugu. Erradioa, ez dakigu berdin zaigu. Egoera hori eman da bakarrik dago soluzio posible bat, ez? Bi puntu hauetatik pasatu eta hemendik, orduan, zirkunferentzia bat nahi dugune, zirkunferentziara noa, eta hori, bi puntuetatik zehaztu lehenengo zirkulua. Gero zehaztu, klikatu lehenengo puntuan. Orduan hau aktibatuko dut. The first point, hau, eta gero, bigarrena, eta listo, eta egin digu, bai, ez badu ondo egin, itxaron berriro egingo dut. Gogoratu eskumako arratoia erabilita, eskumako botoiarekin ikusten dugu lasken tresnak, ez da? Hau kreatu dut, esan digu lehenengo arkua, gero lehenengo puntua, gero bigarren puntua. Hemen bai daude aukera gehiago, bai. Karo, kanpotik, ala zirkunferentzia barruan utxita, ez? Puntutxo hauek zer dira? Zentru posibleak. Hau da zentru posiblea, hau da bigarren zentru posiblea. Ez nahi duzuena. Egoeraren arabera, ez? Laminaren arabera. Segur eta zer nahi dugun, bat erabiliko dugu, ala bestea. Zer galditzen zaigu, erradioa jakinda, eta erradioa jakinda. Hori da igual gehien agertuko zaiguna laminetan. Ia egoera da, hau imaginatu, bi zirkunferentzia dituzu, eta nik esaten dizuet hemen zirkunferentzia bat egiteko, hau da tipikoa egin duguna klasean, ez?
kanpotik arku bat eta hemendik azpitik beste bat, ez? Erradioen kenketa, erradioen batuketa. Vale, baina hemen daukagu egoera, hau. Bi zirkulo eta erradio eman da. Vale, pues erradioa eman da. Orduan hor bilatu hor nonbait erradioaren neurria sartzeko, ez, parametroa sartzeko lekua, bai? Orduan erradioa, pues imaginatu nik eman dizue dala egun dala. Zehaztu lehenengo arkua, zehaztu bigarrena, eta hor aktibatzen zaigu, ez? Zentru posible bat, 4 aukera. Ez? Zein da gure egoera? Gure laminan zein eskatzen ari digu, vale? Ba, gure laminan askotan hau izaten da, eta askotan kanpokoa ere bai, ez? Hemen zer, vale, egoera planteatuko dizuet. Vale. Hau askotan egin dugu klasean, ez? Zer gertatzen da, orain hemendik moztu nahi dugu, eta ez digu uzten librekad, askotan, ez? Ez dugu antzematen. Ba, hemen egin behar dugu paperean bezala. Zer egiten dugu paperean? Zentruak lotu. Orduan, zer egingo dugu? Zentruak lotu, zuzenarekin, zentruak aukeratzeko aukera aktibatu, doitu aukera hori, orduan, ez? Hau nahi dugu, moztu, ez? Zentruak lotu, ukitxe puntua eta ukitxe puntua aurkitzeko, ez? Orduan orain bai, moztu dezaket, hemendik, aukeratzen dut, eta hemendik. Eta beste guztia, kanpora. Gauza bera hemen, aukenduko dutaren ez ikusteko, Baina gogoratu zuek laguntzaileak utzi behar dituzuela agerian. Vale? Geruza aparte baten eta beritxoa desaktibatu nahi baduzue laguntzaileak ez ikusteko. Bale, bestea. Zentrua lotu. Non dago honen zentrua? Hemen, claro. Zentrua lotu eta zentrua lotu. Honen zentrua non dago, hemen. Vale. Lusatzen dut, zeren ez da heldu, ez? Vale. Vale, lusatzen dut eta orain mozten dut. Moztuko dut hemendik, nahi dut hau aukeratu, zergatik ezin dut, ez denean mugitzen, desaktibatu eta aktibatu doitu horretan komeni zaiguna. Hemendik moztu nahi dut. Vale. Orduan ja, horrela, hau da klasean egin duen tipiko bat, ez? Vale? Orduan, zirkunferentziarekin ari garenean, agian, batzutan usten digu, Osa, batzutan ez dugu zuzenen egin behar, baina ez duzuenean lortzen, ba egin paperean bezala, eta listo. Eta azken egoera, 3 zirkulo, hau erreza, ez? Hau lamina gutxitan agertzen da, baina, bueno, posible da. Imaginatu dituzula hor, eta nahi duzula, hori, zirkunferentzia tangente bat, 3 zirkuloei, bale? Ordan, 2 eta 3. Eta zenbat aukera daude, ba hor bat, hemen beste bat. Karo, bat egoera daude, ez? Fijatzen bazarete denak dira ukitzaile, ez? Bale, batzutan, hemen zer gertatzen da, egoera honetan. Kanpo ukitzaileak direla, ez? Kasu honetan, 2ren kanpo ukitzailea, baina 3garrenaren barne ukitzailea, ez? Hemen antzeko, hemen, lortu dugu zirkunferentzia bat, 3 gainontzeko zirkunferentzien ukitzailea, baina barnean dituna, ez? Vale, pues hori da egoera, vale?